Baina izan zaren azken kontzertua, zu ikusle bezala, publiko bezala joan zaren azken kontzertua zein izan da izan? Ikusle bezala, Ba, harrapatzen hauzu. Pentsatzen berko nuke atzeruntza, Aspaldi bai, Aspaldi. Eske, askotan, musikaria eta behaiek dazkate kontzertuak. Solapatzen die beti. Eta solapautzea, orduan ez da erresa. Solapatzen die beti. Sarrera materosi dakazu kontzertu bat ikusteko? Beitu, jungo naz ikustela Springsteen. Hombre! Lortu dituzu sarrera? Bai. Bueno, nire laumatek. Bai, baina mundu guztia bide igual, Bera, juntzan batitan. Bakoitza bere ordenagailuan, ez da, venga, ni dauzkat bi, nik lau! Eta lortu genduen, eta ilusinio jozte, Eta brustalea zara? Bueno, ez dut zeukulo lan pila bat jarraitu bez, baina badekot dugu ikusteko zuzenik, esaten dara oso zuzeneko hona deko. Nik uste, aukera baldin badakazu... Hombre, emankorra izango da, seguro. Luzea izango da, seguro. Bian nueta, ete behar du. Bai. Edo realearena edo deitzen zaio bezala. Bai. Kontzertuetarako toki oso guapo bat. Ikusteko gustora? Bai, adibidez. Nik adiz oso gustora Victoria Eugenia. Bai, Eserita. Eserita, butakan. Butaka gainera biguntxue. Ja. Ondo, eroso, akustika ona. Baina ez zaizu pasa horrela... Lokartu ez. Ez. Nirekin jutena jende batzui bai. Nik inoz ikusiote publikotik. Ostiral iluntze batean demagun esan dezagun, eta gertatzen balima da hori, eserleku gozoa biguna musika ere ederra da, askori pasatzen zaio. Niri inoiz kontzertuetan ez, baina antzerkian pixka bat pasaiz. Bueno, Julen, ez esan ze antzerki, mesedez. Ez esan. Zu ez zeuden, hau baina, eske ni hongo banitzen eten nulo hartuko. Hori, eske, klaro, hori ala da. Eta, zuk norbait ikusi zula zure kontzertuan? Bai. Batez be, nietzako emozionantia da, esan nahi dau norbaiten kortisola bajatu dutela golpe. Osa, norbait lo dagoenean gustora dago. Ez que ez txarra, Ez que hori esan berrizun, porque igual norbaite jartzeu zure buska baitare. Igual norbaitekin deko. Hori da? Eta dator da lokartzen da, edo umiek ikusten jut bailo, eta gurasuekola. Ondo, jarraitu pixka gehiago. Beste lau. Zuzu pentsatu, venga, bere aldamenera joan da, belarrira kantatu horrela. Hori oso. Ez, nik jentean loa respetatzea dute. Bai, ondo. Horrailo badago utzi lo. Aizu, zuk ez duzu musika entzuten lo iteko? Ez. Relajatzeko? Ez. Bai. Nik ez, baina gure bajistak adidez beti musika entzun bidau, eta nik pentsatzeot olako baten belarrixen ni egotie lokartzen laguntzen. Ostra. Ba, gaur, jarringo ez. Gaur, a ber, niretzako garrantzitsua da, musika, segun ze musikakin loitea, Etzarrako lotzen azken azte kontzertutara joan zaren, horrela ikusle bezala, baina horrela aspaldi luze honetan, azken bolada honetan, asko gozatu duzun kontzertu bat, norbaitena? A ber, asko gozatu dudan kontzertu bat. Beti da kontzertu baten penaz geratu nintzena ikusteko, eizen Olaia Intziarteren jira. Hori pena bat dekot, egon nintzela begiratzen aber noiz kointziditu neban. Pagatzen ote zizueten agendek eta. Inoiz kointziditu. Eta benetan ni mugidutela ganinun kontzertu bat, Motomami, Rosalia, Beken. Bai, Buf. Nik ez dut negarri gehien, ixeñoz. Antxa. Bai, Rosalia kontzertuan? Egin zenuen nigar, bai, Negar. Emozioa sortez zuzela bateak? Bai, oso identifikatuta sentidu nintzelako disko horrekin berakin, nire momentu oso txar baten urten zan disko hori, eta justo ni nebilen zero denero idazten, niretzako bi urtzola nire Motomami propio bat, eta dekot disko horrekin, benetan, nik betetan esagerazioa zala disko batek bizitza salbatu zidan. Bueno, esagerazioa da, baina niri Motomamikin pasau jatan. Hala. Bai. Eta 0 de eneron pixka bat ikustea zuri emozio hori sortu zizula Motomamik? Que igual nabaritu alda, paraleloan juntzan ez, gauza batzuk ez, baina nire ausardia ondixe emoziosten disko horrek, eta oin baten batzuk esate hostienien zer sentidu da bien nire 0 de enerokin, niretzako hori bada, nik Motomamin sentidu nebana, norbaitek nire gaitik sentidu abelizeti, gero berak disko atatara, norbaitek bere gaitik, cadena de favores. Jolin. Lehengo batean, baina duela, azte pare bat, pixka lotxa maten aitortzeak, baina nire buruan bi ideia elkartu ziren, lehenengo aldiz, eta esan, ostra. Lehenengo aldiz? Bai. 0 de enero diskoa. Bai. Ari ginen zerrendatzen lantokian, urtezar egunean, alegia urteko azken egunean, abenduaren 31an jaiotako jendea. Bale. Eta esan genuen, izaro, abenduaren 31an. Eta esan genuen, claro, urtarrilaren 0a da. 0 de enero. Efectivamente, eta nik egin... Zure buruan ere ziren bi gehiago juntatu ez nogales. Impresionantia da.
Baina, enteratu nahi zuela, bi aste iritsi nahi ondori hortara. Gainera, 30 urte egin ditun, justo, urten zan hortan. Horregatik niretzako zan, gainera zan nire 3. berzino bat, zan Izaro 3.0, horregatik bideoklipazoa da 30 minutu. Bai, da bideoklipazoa, 30, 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